Haupa, arratsaldeon, biharamunaren biharamuna, atzo egin genuen, urteko lehena eta gaur urteko bigarrena. Eta guk zera mundu guztia kontent zegoalakoan guri esker Mr. Binetaz libratu zinetela eta denetako iritziak izan ditugu. Bai, egia da, norbera bere tokian jartzeko ez dagoela zure jefeek zukendu eta Mr. Bin jartzea bezalakorik. Hortxeia egiten diozu, hausnarketa egiten duzu, zure buruak non dagoen, nun behar duen. Guztia kontent, guitzuli garelako, Mr. Bin kendu dutelako, baina bakarra ez. Ari eskainiko diogu gaurko saioa, eta bakarra zari garela, gaurko hitza hori izango da, bakarka. Gure lehen bi gonbidatuek alaxe egin beharko dutelako, proiektu bat abian jarri, eta bakarka egingo dute. Ohituta daude batekin eta bestearekin aritzeko, baina noski bakarrik egonda ere, ikusten da ezta, zenolako satisfazio aurpegia gera dakioken bati, egin nahi duen hori egiten duela ikusita. Eta urtea hortarako hartuko dute, ze aste honetan badakizue saiatuko garela urte hau berezia izango duten lagunekin aritzeko. Eta gainera biek badute amankomunean gauza bat. Eta da biek ere inguruari begiratu diotela, gero norbere buruari begiratzeko. Batek naturari, eta hementxe, trivialeko galdera. Ze zuhaitz mota den asmatuko altzenukete, listoenek asmatuko zenuten eukaliptua dela. Eukaliptuak uste baino simbolo askoz gehiago izan dezakela gaur horretaz arituko gara. Batek naturari begiratzen dio, eta besteak berriz, gure ohiturei, gure tradizioei. Beste, bigarren galdera, trivialekoa pertsonaia hauek zeintzuk ditugu, Altsasukoak otsepista momotxorroak ezta, irudi hori hartuta, baina kutsu modernoa emanez, etorriko da gure bigarren gonbidatua, gure tradizioa eta etorkizuna nolabait ere uztartu nahian. Pistak beraz eman dizkizuet, baina badaezpadare hementxe erantzunak. Aurrena, Jonander Urresti aktorea izango dugu, berak irabazi du Durango azokako beka, sormen beka, eta urte bete izango du, beka horrekin, proiektu berri hori, eukaliptus delako hori martxan jartzeko. Bigarren gonbidatua berriz, Beñat Benitze izenaz ezagututakoa eta musika elektronikoa, esan bezala gure usadiotik, gure tradiziotik abiatuta, musika modernoa eginez datorren gasteiztarra. Eta gaur ere gurean izango dugu, Mirari Marziarena, bertso txapelketa bukatu da, baina berarekin konturik ez zaigu faltako, eta urte berriko asmoetaz hariko gara berarekin. Gogoratu gure helbideak zeintzuk ditugun. Txiolandian, It's OK, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei@eitb.eus. Eta atarikoa borobiltzeko abesti bat. Esan dut Mirarik ez da, hitz egingo duela urteko asmoetaz, urteko gure buruari jarritako erronketaz, dagoeneko jarriko zen izkioten zuen buruari, eta dagoeneko lehenengo orbainak ere izango zenituzten ez da, lehenengoak horixe, orbainetan lehena Lierren kantu honekin hasiko dugu gaur atarikoa, hementxe borobiltzeko. Horixe gure asmakizun nahikago galdera eta beste galdera gure ikuslei egin nahi dioguna, ezta? Zuen urtea nolakoa izango den edo zer egin behar duzuen aurten, nik badakit lehenengo gonbidatu bintzat lana egingo duela, egin beharra daukalako, hitza bete nahi baldin badu bintzat. Jonander Urresti, arratsaldeon. Arratsaldeon. Esan dugu lehen Durango azokako beka irabazia duzula eta beka hori bada sari pozoindua edo, ze bada gero lana eginarazten dizuten sari horietako bat, alegia, ez dela nahikoa saria jasotzearekin, baizik eta jasotako sari horrekin lana egiteko konpromezua hartu duzula? Bai, aukera bata, argi dago aukera hon bat, plaza oso politz bet, ganera, sari berezi bet ez da, 6 urtero bakarrik emoten dalako. Bai, ardura bape bai, hartu nagoen momentuen ez hau den, ostras, klaro, hau orain ja
reala da, eta orain, bueno, noperak beti saiatzen da, alik eta maio biena emoten. Bueno, saritik ere badu ikusten delako nolabait ere epaimahaiak balorean jarri duela eta ikusi duela, zuk buruan daukazun hori, egingarria dela eta bere egintzat gustora ikusiko luketela eta horrek merezi duela, ez? Eta bueno, hori bultzada bat ere bada, zuk zure barruan batzutan zalantzakin izan dezakezun hori egiaztatzeko eta gauzatzeko, ez? Bai, bereziki, beste antzerki mota burrot garaiki dago egiten dunok eta prozesuen sinesten dunok edo ikusten dunok testutik kanpo egon aldala beste antzerki mota bat, zalantza gehiago dako zuzu nino esan ez, hau zela, ninko, eukalituri buruz alda egin antzerki bet posible da, larfrikize da, ez, da momentuen jasoten zunien baietza kanpotik dinozu, bueno, bestiek baitxe izan bada horien, igual posible da, ez da. Bai, era berean gainera epaimahaiak horixe baloratu du, ez da, gauza itxi bat beharrean, zuk lan hau proiektu gisa aurkeztu duzula, nolabait ere ikerketa lan batera izango delako, hausnarketa prozesu batera izango delako, ez bakarrik zure barrura begiratzeko, ez bakarrik gizartera begiratzeko, ez bakarrik ingurura begiratzeko, zen nolabait ere horzuk paralelismo bat proposatzen duzu, ez? Ingurura begiratu eta eukaliptuak berak duen esanahia eta arek duen irudia, gizartean ematen diren beste hainbat fenomenorekin alderatuta. Erronka horrela ikusita ez dirudi makala denik. Bai, moduren baten, gure inguruek gestionatzeko daukagun politikie, da gure bizize daukagun, gestionatzeko daukagun politike bardin ez da. Eta nik uste dut hor topalde izela, giltz ezberdine klabe batzuk esateko, bueno, zer dau inguruen ispilu moduen egin aldoztelan neure bururi buruz. Azkenien, holan gauze simple modun hartzeko, eukalitu da produktu bat kanpotik ekarri gendune ona, erabili dune gure produktibidaderako eta bukatu dago. Esplotatzeko iruditzen zaigu pinua baino hobea dela, ezta? Pinuaren zai 40 bat urte eman beharrean, eukaliptusa badakigu 15 bat urteren bueltan edo moztu eta horretekina atera halko diogula, ez? Bai, gero harinago hasten da, arazo gitxiago dako plagak eta saiesteko eta hobeto preparata da, gauze oso onantakoz, bai, egize da, gure lurrek injauzela monolaborantza eredu bet bihurtu, eta gainera lurretan oso injartu dela, oso kalte asko. Konponbide bat izan zitekena, orain arazo ere bihurtu dela, ezta? Zuzer horri ere bermeot izatoz, Bizkaian, aipatu behar da, 20.000 hektarea direla, eukaliptusak ditugunak, gero Araban eta Gipuzkoan gutxiago dira, han ere desente, baina batez ere Bizkaian, arazoa larria da, eta hain da larria, esate baterako, 26. urteraino, dagoeneko eukaliptusik landatzerik ez dela egongo legez, ez? Nolabait ere neurri hartu behar izan dela, esan ez, onaino. Bai, ikusten da, sozelan, badauzela alerta batzuk biztut, eta nire aitzakizea porbet, beka hau eskatzerakoen hau zan, ez da. Emoten dago, agur bet gauzela emoten eukalituri, emoten dago baduela, edo bintxet gitxiagongo da gure artien, eta ez dukin benetako elkarrizketa bat beraragaz, ez da. Ez txagu galdetu, ia zeiritsi dakon berak guri buruz. Eta hau zan niretzako moduren bat. Eta metafora horretan, nolabait ere zuretzat, ez, eukaliptuak, esan dugu, kanpotik ekarritako espezie bat dela, Australiatik edo dana delakotik, etorkina da horren bestez, ez? Eta gure gizartean ere hori egiten dugu, ez? Etorkinak ekartzen ditugu, askotan guk nahi ez ditugun lan horiek egiteko ere, eta gero askotan, haiek probestu egin direla, eta gero keju ere bagara, ez? Horre bada paradoxa hori, ez? Bai, dudei barikanea estigma bat sortu du, eta moten dago errue eukaliptuena dana, askotan, entzuten hori eukalipto txarriz ez dakiz bakin horretzeke daño. Jo, azkanien gure kausa bata, ez da, eukaliptue, bera sortu dagoen dana, eta orduen guazen behituten barrora, zer kanbize bierdun, olako politikek hain modu naturalien ez urteteko gizakizeri, ez da? Eta batzutan irudilezake gu gero horri pinuak garenez, guk maila honekoak garela ez, baina gero eukaliptoa da enez, kanpotik etorri den hori, eta ura merkeagoa denez edo, hor badago gure aldetik ere olako goraipatze bat, ez? Gure burua famatu, gure burua sonatu, eta gu gara pinuak betikoak, ez? Eta zu bazara eukaliptoa, zu bazara pixkat bigarren mailakoa, ez? Bai,
dude barik badago hortik, da gero bai beste gauzu ban eitzako interesgarriz esana, da de hecho igual hortik sortu bazten agizau irizpidi da, monolaborantzi bera arazo bat ala, hau da, produktu baten errepikapena bera, ideia baten errepikapenak aulesi bet demostratzen dagoela, ez da, beldur bet, seguramente hori. Eta oso aspergarria, ez? Gizartean denak eukaliptoak izango bagina, ez? Aberastasunik ez balego, kolorerik ez balego, ez? Eta elkarbizitza horretan, pinuek eukaliptoetik edo margaritetik ikasiko ez bagenu, ez? Bai, eso zelan, baguz, bide baten horranzgu, ez? Eta da bizten dago, ez da? Gerota politike fascistek, osea, munduen mailen izeten dauzela, eta gerota politika simple hau, eta ekonomiko hau, eta gerota ulerterrez hau izen, gerota hobeto funtzionatzen dagoela, eta, bueno, apurbet hori zame bai beste metafora bat, ez da? Monolaborantzie versus, aberaztasun komplejo hauet, esain erreza etekin atateko, bai, berez ja balore batana. Munduak hor biak ere nahastu nahi dituzu, bi, hiru edo diren horiek, baina disiplinak ere bai, ze aipatu dugu zuzer horri aktore gisa ezagutu zaitugu, eta gero ere errepasatuko dugu zure ibilbidea, betire gainera oso antzerki mota zehatz batean gustatzen zaizulako, ez, esperimentazioarenetik, eta pixkat, probatzenetik, ikertzenetik, eta baina gero dantzarekin ere uztartzeko asmoa duzu, ez? Biak eta ez dakit nik antzerkiak eta dantzak, biek ere baliogarritasun bera ote duten mezu hori helarazteko, ezta? Ze iruditzen zaigu horrela lehen golpean behintzat, antzerkiak testua eta duen horretatik gehiago mugatzen duela diskursoa, eta dantzak berriz, zabalago uzten ote duen, ez? Interpretatzeko aukera edo. Bai, nik uste dut bereziki Euskal Herri zen, ez dakula oitzurie testu gabeko antzerkisa ikusteko adibidez. Espadan umientzako, normalmente ez da gertatuten. Ez da beste herrialde batzutan askoz behitxua dauz, eta orduen eurek gertu hau dakoie antzerki eta dantzie berez. Nik horra etxik gustatzen da, azpimarratuti ez, antzerki berbi esaten zuen Euskal Herri zen jentiek gauze konkreto bat ulertuko dau, da apurbet, astintxeko, ez da, antzerkiz ikuste aurretik astintxeko. Hontane aurrera egin behar dugula. Bai, eta gustatzen da esate bai, dantzie gauza abstraktu bat hau dan einien, badakola diskurso ambiguora bat erako gaitasune, ez da, gauzek ez duz hain maskata emoten eta ikuslie ernia egon bide, berak sortu bidau, berek bete bidau zutxuniek. Eta antzerkizek lortzen dagoena da, apurbet situetik gauze gehiago, konkretu hau da, zerbaiten antza dako, ez da. Eta orduen gustatzen daz, bi horren artien, alde batetik lan irizgarri bete itxie, jentie eroso sentiteko, jakitzeko non dauen denbora guztien, erabiltzie beste disiplina batzuk, adibidez dantza edo gauze arte plastikutatik apurbet gehiago, horreko gitzeko aukera bat, diskurso apurre zabala izeteko, jentik lanin egoteko, hausnarkite kritikue aktibo izateko ikustien. Disiplina monokultibo batean aritu beharrean, ez? Hor ere kultibo anitzagoa nahi duzula, eta disiplina desberdinak, eta horiek ematen dizuten, bakoitzak ematen dizuten potentzialidade edo bertute hori aprobetxan. Baso galdugarriago bat. Orduan zu zer horri bihurtuko zara basoa, ez? Ezkenean, hemen ari gara, zure proiektua dela, gaina oso zurea, orain aztertuko dugu egin izan dituzun beste batzuk bezala, gustatzen zaizulako, ez da, zuretik ere jartzea eta zuri begiratzea, ingurura begiratzeaz gain. Baina, karo, ez dakit dagoeneko buruan baute daukazun, gero behin taulan, holtza gainean ere, zuzer horri bakarrikariko zaren, edo laguntzarik izango ote duzun, edo hori oraindik... Oraindik oso zabal daudana. Berez, aurkesterako orduen bai, inorez konpromotxit jarren, neure buru imin hauen hor, eta aukerak ikusten txatez, adibidez duo bat izeteko, edo... Ez da, eta gero, bai edo bai, ziur bakarrik nahi lagongo da, beti egongo diez, Orman Bosterreko jentie kanbotik laguntzen, Arriguriko jentie bidizukitzen, soinuen hasi, bakiz talde bat egongo dala, nigaz, aurrera hitzen, baso horretan. Bai, ez da, gero estenan zer pasako dan, honino... Momentuz dakizuna da, noiz estreinatu beharra daukazun. Presio egiteagatik, oraindik ere gara izibiliko gara, segurazki, ez? Ia 12 hilabete ditugulako, bat ia xautu dugu, eta pentsatzen dut, aurretik ere lana egina zenuela, noski ez, aurkeztu zenuenerako, hausnarketa prozesu hori eta egina zenuela, baina horixe, erlojuaren kontrako laizterketa izango dela, ez? Abenduan, Durangoko Azokarekin batera estreinatu.
Bai, da nire kasuen, beti da holan, eta beti da gogorra, amildegi horretara botatien operan burue, bai, gure lan eitzeko modue apur bet hortitue. Zuk esan zu modun lehen, ez da obra bat montati da, ikertzie obra bat nondik joan aldan, eta ez bakarrik kontenido aldetik, bai forma aldetik, eta bai forma aldetik ze kontenido aldauen emon, eta bai kontenido aldetik ze forma aldauen emon, ez da? Eta hori da bidea, eta bide horretan geratzen dana, hau da, soberakin hori da antzeslana niretzako. Zu esan dugu inguruko pistak begiratzen egoten zarela, haiek irakurtzen, eta azti ibilidenak jabetuko zen, zurea ere nolabait ere ja idatzita zetorrela, ze aurtengoan beka irabazi duzu, baina aurreagokoan zuzer horri izan zinen azokaren irudia ere bai, ez? Orduan, nolabait ere azoka zure bizitzan sartu zen, eta behin sartuta esan zuen, benga, ja guztiak, ez? Batetik irudi aldetik eta estanda eta da horrekin jokatu, ze zuk egin zen dituen nolako spot benetan bitxiak eta ikusgarriak izan ziren batzuk, eta gerora, begira, zeinek esango, eta beka ere zuretzat, ez? Bai, egiz esan, niretzako, nipe hori jolaztu nagoen, favorera, esan nagoen, pasan urtien, ni baldin bana ikusi dozkien hor nahien, ez ezagunen nahi, ideia friki hau sartzen bada, noinguen. Bai, esan duzu, ideia frikia, eta batzutan frikietik eta horri beldurrare badiogu, ez? Batzutan gainera ematen duelako izan daitekeela, espektiboa edo, esan ez, frikia, baina frikitasun horri ere akasotzaio beldurrik izan behar. Ez, da beste, da onartzie, ez dala gauz ohiko bat, ez dute Bernard Alba montatuko, edo ez dute, ez dakoto nino, bez, eslogan bat komuniketeko. Bai, behintzat hartzie landara bat historibe kontateko, Bernard Albaren etxea ez duzu egingo, baina zure etxea bai egin zenuen, edo zure baserria, Tribiz baserriarekin, ez, esan dugu, zuzer horri dantzertin aritutakoa zara. Horrena filosofia ikasi, eta filosofia ikasten zen dela, antxe barruan txirrinta hori, eta erabaki, hemen tailer bat edo beste egin, eta antzerkena gustatu, eta gero bai, dantzertira salto, eta han, gradu bukaerako lana edo, zure baserriaren gaineko egin zenuen, eta gero hori oholtzara eraman. Eta horrere norberak, ze batzutan biluztearena iruditzen zaigu arropak entzea soilik dela, baina, zu oholtza batera bazoaz, zure baserriaren, zure familiaren, zure sendiaren berria batera. Eta horrek ere badu asko, ez, hortatik. Bai, batez be, erakutsi aurretik familizeri, bazan niretzako, honek zenbat mobiko dau, bai, gero egiz esan oso ondo ulertu zagoien gauze bat ala familize, eta obra hori beste gauze bat ala, hartu nauzen erabakizek dizela kontateko gauza unibertsal hauek, lizentzia batzuk, ez? Ez dala kotileo bat, familizen inguruen, sino que, dala itzaki bet, gai batzuk ikututeko, non ustot Euskaldun asko, munduko jente asko, bereziki Euskaldunek, baserrizien inguru dalakon, tekla batzuk ikututen da belakon, ez da, txedanatan pasaten eliz, gauzantzeku ezkarain bereziz. Ez. Batzutan gara iruditzen zaigu, ez? Beste inun gertatzen ez dena gertatzen dela gurean, eta beste baino beak edo alakoak garela, eta azkenean toki guztietan txakurrak hankutsik, eta gurean ere bai, ezta? Baina hor bai somatzen da, eukalbitusen esan dugu, inguruneari begiratuta, Tribizen berriz, nolait ere inguruari ere, parean duzun baserri hori begiratuta, bazara, ezta? Zuk begi urdin horiekin, begi urdin berezi horiekin, ingurua begiratzeko zale, ez? Bai, ezke, pentsan hauen, enkasien gona orain ezingote berbain beste zeri buruz. Egiz da nire imaginaizu, nik nahi bizi izan baserri baten, oin bai, Bermion bizi izan, kalien eta hori, bai asko ibil nahi beti, nire referentik atzitxe eta muma, isekuek, danak baserri zezien, eta nire irudimena, nire ADN-ien hori dau, eta sozelan hortik ikusten dut, eta irakotzi hostie, baserri zen, baserritzarak badako gaitasune gauzek ikusteko, gauzek irakurteko, gauzeri bigarren buelta bat emoteko, eta hortik edan dut, eta, momentuz dagoena dau. Nera aipatu duzu zeharka, orman posterrekoak ere gertu izango dituzula proiektu honetan, ze haiekin ere ari zara buru belarri, hemen ere ez da izan zarra, Xanti, zure laguna, zure etortzerik etzen duten izan, baina hor satelite, galaxian, astral, urtar gisa ere ibilizaretelako, haiekin ere segitzen duzu, eta horrentxe ondamendiarekin ere bai ezta, hor Asute eta Arte Drama konpainiekin, jotaso. Bai, Asutegaz eta ni azken proiektu honetan zuen ezin izan, kanpotik egon nahi beste modu baten, eta ondamendian bai, hor main daue aktore moduen, eta oso bide politxe gauz itzen, gabonak aurretik pilo bat bolo injuz, eta orain 22 sopelanen azten gara, eta hainbet bolo dakuz,
Eta horbe, bueno, estotes baserretxeri buruz berbetan, eukaliptoari estote, landa mundu estote. Hori da beraztasuna, ez da, Jonander, batek aukera daukala, gaur A, bihar B, eta etzi C, ez? Beste batzun lanbidean, aukera hori ez da izaten, ez? Egunero torloju berdinak egin behar dituena, gaur ez dauka kexurik, baina zuek berriz, bira, gaur izan daiteke apaiz, bihar ertzain, eta etzi damu lapur. Edo politiko, berdinari izan da jezkanak ez da. Baina, orduan horretan segitzeko buru belarri, eta guk bintzat adi jarraituko dugula, eukaliptua nola azitzen den. Esan dugu lehen, moztutzeko 15 urte behar dituela gutxo gara 15 hogei, momentuz bintzat azia ere induzu, ez? Orain gureztatu eta... Niri urte beten hasi bidez, bestela... Derrigor. Bestela bak, gero sariak entzeko ere. Eskerrik asko, Jonander. Animo eta eutxi horri eta eukaliptu hori edo denalak hori zuzen hasi dadila eta ikusteko irrikitan geratuko garela. Eskerrik asko. Horixe, agendan momentuz ez, baina aurki apuntatuko dugu, martxotik aurrera edo, orain berak ziurtatuko digu, baina izango dira bestelako emanaldiak ere, beniz ere orduan hasiko delako holtza gainera eramaten momentuz diskan bildu duena. Baina, eta Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer muz gara, ongi? Ondo, ederki. Lehen esan dut nik, 2023 urtea, batzuentzat badela erronka urtea edo, dena dalakoarengatik berezia izan daitekela. Zurea 2022 ere berezia izango zen, naiz eta susmoa daukadan proiektua aurreragotik ere badatorrela, eta orain ere aipatuko dugu, baina 23 bai hasiko duzula ja diska eskutan. Bueno, eskutan esatera ni joan, naiz eta diska gaur egun eskutan baino hortxe egoten diren, basarean edo dana dalakoan, baina urte askotako lanaren ostean, orain bai, benitze diska, zazpikantuz osatutako diska orkestera zatuz, ezta? Hori da, bai, eta zuzendekoak ere segurazki martxotik aurrera, udako beroarekin. Zer zuzenekoak, eta orain aipatuko dugun nolako zuzenekoak diren, zenik sarreran aipatu dut, ezta? Zuk nolabait uztatzen dituzu proiektu honetan, gure iragana eta modernidadea. Irudierei begiratu besterik ez dago, mamotxorroz jantzita agertzen zara, ez, halako zelai batean, bueno, mamotxorro modernitoa, ez, elegantea behintzat, ze bestela altxasukoak eta odolez eta zipriztinduta agertzen diren bezala, hor ikusten da, jolas bat ere badela, ez, azkenean, hori, nondik atozen eta noragoa zen? Bai, pixkate proiektuaren mezua edo diskursoaren kontua da hori, hori, zuk esan duzun da, pixkat badakigula nondik gatozen, baina ez zaigula asko gustatzen nora iritsi garen, ez? Eta pixkat gaur egun bizi dugun hori, horri pixkat buelta eman behar zaiola, eta pixkat gaurkotu egin behar dela, baina ahaztu gabe zer garen, ez? Eta gure identitate propio horri, modernidade kutsu hori eman behar dagoela. Konplejurik ez dugula behar, ez? Ze nondik gatozen, hori ongi dago, jakiteko nora joan nahi dugun ere, eta horre ispilu aurrean jartzen garenean, gauza batzuk egongo dira gehiago gustatzen zaizkigunak, beste batzuk beste gustatzen ez zaizkigunak, eta horiek ere alda daitezkela, eta ez duela lehen Jonanderrekin aipatzen genuen bezala, denak zertan kolore bakarrekoa izan ez. Bai, hori, beti esan izan da ez, harrizko herriaren kontua eta harriak gutxi daude eta bada garaia, gainera inguruan ere oso hurbil ditugu beste eredu batzuk, beste kontu batzuk, eta nik uste badela momentua proposa eta momentu polita kanpoko gauzak ere gurera ekartzeko. Bai, zure ibilbidea ezagutzen duenak, esango dugu musika munduan Expolio taldearekin hasi zinela, ez? Artean nerabetxo zinela, 15 bat urterekin edo, eta orduan egiten zenuen bestelako musika mota bat, ez? Ez dakit esatera noan euskaldunagoa, eta nahita esango dut, zeger uste dut batzutan etiketa hori, genero bati edo besteari errezago jartzen diogula beste bati baino. Arretan aritzen zinen, bertxotan ere ezagutu izan zaitugu, ez? Orduan, bertxolari bat baino gauza euskaldunagorik eta ez dago, ez? Eta bapatean, ikusten dugu, gero hortxe daukazu beste proiektuan oski Montauk, arekin ere 6 urte eman zenituen, 2 diska ere ateratzen dituen, eta orain berriz,
oso bestelako doinu batzuk intzatoz. Lehen golpe batean, eta orain entzuten ari garenez, bakarren batek izango du, ui, ez diot niko ni Euskaldun traza hundirik hartzen. Eta akaso ez du zertan? Bai, baliteke, eta bueno, seinale ona ere bada ez, Euskaldun trazarik ez hartzea. Nik uste pandemiaren gorabehera guzti honek eta berritasun behar horrek eraman dinduela beste mundu batzuk deskubritzera, baita ere teknologia nola sartu den musikan eta kontu guzti hori deskubritzeak ere eraman dau beste iturri batzutatik edatera, eta baina bai, gustatzen zait entzutea hori Euskalduna ez dela entzutea. Bai, ez da, Euskalduna baino europarragoa dela esan genezake, ez? Edo bintzat ala burura etortzen zaigu, ze egia da musika honetan eta askorik ez dakigunok, edo bintzat erreferenteak edo izenik ezagunik egiten baldin bat zaigu gehien bat Europa aldekoak eta dira. Ez dakit hemen liga hortan jokatzen ari garen, edo zuri esker jokatzen hasiko ote garen, adibidez? Bai, badaude ez, nik uste egin direla eta egiten ari direla olako gauzak, baina orain sartzen ari da ez, azken 5 urte inguru hauetan. Europa munduan klubaren estena hori eta elektronikaren mundua oso errotuta dago, baina behar bada elektronika poparekin uztartuta duen eremu hori, igual orain hasi da iristen ez. Eta deigarria egiten zait gainera Gasteizen izatean, ze oraintxe burura datorkit alean irakurritako reportai bat, harrika fenomenoa edo ez, Gasteizen gainera queer ikutu bat eta ere baduena, eta holako jaialdi batzuk eta antolatzen hasi direnak, ze beste hiriburuetatik pentsa dezakegu batzutan, aurriritziak hortan ere, Gasteizek baduela holako kutsu tradizionalago bat edo, ez? Eta zer, eta hortan akaso gasteiztarrak beste behin aurretik joango zaizkigula, ez? Bai, Gasteizeko eukidugu justo orain ertzainaken kontu guzti honekin. Nik uste Gasteiz eta Iruñak badaukatela, ez dakit, periferia izaera horrengatik edo, badaukatela igual berritasuna, behar da modu alternatiboago edo undergroundago batetik garatzeko joera hori, ez? Iruñakoa esan duzuna, haiek ekialdeko mugimendua aldarrikatzen dute, Gasteizain ekialdean zaigu geratzen, periferiatik dator iraultza Euskal Herrira oraingoan? Ba, nik uste baiet, azkenean Donosti inguruak badauzka bere eraginak, behar bada iparralde eragotik, baina nik uste kultura batentzako periferia oso garrantzitsua dela, eta nik uste azken urteetan Iruñan sortu diren kontu guztiak eta Gasteizen ere sortzen diren, baina hortik etorriko direla gauza berriak. Ze kultura ari garenean, hau zela kultura urbanoa, etiketa hori jarri dezaiokegu edo kale kultura bat, ez dakit Euskal Herrian halako horik ote dagun, ez? Norain dagoeneko izen batzuk, ez dakit burura datorri chill mafia bat, ez? Edo halakoak ere izan ditzazkegula, eta hor perfila eta lehen Euskaldunaren etiketara itzulita, nola uztartzen ditugu etiketa horiek, ze bakigu euskal zaletasunari edo euskalduntasunari egur dexente ere ematen zaiola, ez? Zentzu hortan esan ez, bueno, euskerarekin batzutan kezkatzen gara gehiegi eta hemen behar bada malguagoak izan beharko genuke. Bai, zalantzai gabe, nik uste badagola horre estanke geldiune egoera bat, eta nik uste buelta asko eman behar dizkiogula gure zurruntasun hori pixkate buelta eman behar zaiola aurrera egiteko. Konplexuak gainetik kendu, ez? Denbora askoan ematen duela estilo zehatz batean aritu behar izan dugula, eta orain egia da, eta Durangoren bueltan ere kritikariek eta hori azpimarratu izan dute, ikusten dela uzta, baino zabalagoa eta koloretsuagoa, anitzagoa dela, ez? Bai, nik uste behar bada privilegio askori uko egin behar diogula, benetako kaleko estena edo kultura hori euskeraz sortu nahi badugu, kalean gu baino jende eta kultura eta identitate eta hizkuntza askoz gehiago daudelako, eta horiek gure ganatu, baina horretarako igual privilegio batzu uko egin behar diogu. Bai, privilegio horiek barneratuta dauzkagu, eta iruditzen zaigu ez gu daudela eta gero ja gainerakoak. Bai, oso hau gure herria da, egonkortuta daude, baina azken urteetan kanpotik eta jende asko etorri zaigu, eta behar bada pixkate gure erosotasun egoera hori pixkate planteatu beharko dugu, bizirik jarraitu nahi badugu. Ze bestela, akaso bukatu dela hortik. Ze benitzera iturrita, zuk aipatu duzu kanpoko eraginak eta zuk ze horrek ze iturritik edan duzu proiektu hau ez martxan jartzerako? Asko, zuk aipatu duzu Europa inguruan, Frantziar elektronika asko entzun dut, nik uste horre poparekin eta hitzarekin egiten duten taldeak asko daudela, badago D-Blaze,
agar, bideoklub, daude poparekin hitza sartzen duten beste hainbat talde, eta gero Alemania inguruan ere Austrian HBO taldeak eragin handia izan du nigan, eta egia esan hemendik gora. Bai. Zaipatu dugu, 2019an, oraindik ere montaukekin zeunden, ez? Gero pandemia etorri da, baina zuk barruan dagoeneko ja somatzen zenuen arek ez zintuela asetzen, edo hor bazen dagoeneko azitxo bat, ez? Bai, nik uste hor pixkate teknologia deskubritzeak eragin zigula pixkate joerak eta aldatzea, ez? Baina talde guztiek ordenagailuarekin asko egiten dugu, gitarra ja teknologia gaizki dio janean, sekulako aldrebeskeriak egin ditzazke, baina lagundu ere asko laguntzen duela, eta claro, asko aldatzen du guztia, zuk esan bezala, ez? Iruditzen zait musika egiteko, eta zure hau somatzen da, ez? Atzean badagora teknologia bat, eta zertan izkutatu gainera, ze uste dut hori dela gainera azpimarratzen da, ez? Gero erariko gara hori kontzertuetan eta ere nola uztartzen ote den. Baina, garai batean musika egiteko, zegoen aski pentsatuko genen aurreneko gauza behar dugu gitarratxo bat. Hori da. Eta hemen gitarrarik eta lagorik ez dago. Hori da, bai, burua beste modu baten antolatzen duzu, ez, hau sortzeko. Guztia zuk egite duzu, orduan konposizio fase hori, nik uste askoz orokorragoa dela, ze perkusioak zuk egite dituzu, sinteak guztia egiten duzu, ez. Eta egiten duzu, atarikoan aipatu dudan bezala, bakarka, iaia etxeko egon gela. Bai, kasu honetan, pijama jantzita. Pijama jantzita. Hainbestekoa ere, baina, ze azkenean, ez, zuk zer horrek egin ditzazkezu, plano desberdinak zuk batu, zuk behitu, horrek, eta orain gaiztoaren egingo dut, baimena ematen badidazu, Deabruaren abokatua eginez, esango dut, horrek ez dio xarma apur bat galtzen, ze gero hona etortzen dira talde asko esanez, bueno, taldearen arteko giroa, gure arteko harremana, horrek aberazten gaitu, batek besteari ematen diona, claro, zure kasuan, edo olako musika egiten duzuen on kasuan, ez, zuek zaudete, zuen pijamarekin zuen egon gela. Bai, hori gauza asko aldatu da, ez, nik bi esperientzia bizizan ditut, eta taldeak ematen dizuna, alde humanotik oso handia da, zama ere bada, noski, baina asko ematen dizu. Baina nik uste garagardo artean eta ke artean, lokala eta garaioiek, eta nire inguruan mintzaia bukatzen hasi dira. Eta oso ondo pasa dugu hola, baina etxeko berotasunak, ematen dizunak ere baduka bere... Bai, zure bilbidea horren isla dela, ez zuk aipatu bezala hori izan duzu talderekin, baina hor zerbait falta zenuen, zuk zure burua bilatu hartzen nuen eta honek lagundu dizu zure burua bilatzen? Bai, nik uste tresneriak lagundu dira pixkat, asko, YouTubeek ere asko laguntzen dizu, ez? Oso erraz dauzkagu erreferente berriak bilatzeko bideak, oso eskura, eta horrek baditu alde honak eta alde txarrak. Nik momentuz alde on gehiago topatu dizkio. Beraz, Benize bada Beñat Goitia edo bada pertsonai bat sortu duena Beñat Goitia izkutatzeko. Ispilua da edo mozorroa da, momotxorroen gitxa? Bai, mozorroa, nik esango duke baduela mozorrotik, bai. Azkenean zure alterregoa edo izan nahi duzun hori, eta hor pixkate behar bada egunerokoan egitera ausartzen ezaren hainbat gauza, honen itzalpean egite dituzu, ez? Lehen aipatu duzu, bakarka egin duzula, zu zer horri bakarrik, ez da guztiz egia ere, ez de kolaborazioak izan dituzu, eta ez nola nahikoak, zeuren esango didazu nola konbentzitzen den esateaterako Ruper Ordorika bat, edo Gari bat, edo J. Martina. Bueno, J. Martinarekin pentsa dezakegu, gertuago izan ditekela, eta hain arraroa, hain arrotza etzitzaiela izango. Baina Ruper Ordorika baten gana joan eta esan ez, behira, hau egitera noa eta hemen nahiko zintuzket. Bai, Ruperekin trampa pixka dago, harremana bagenuelako, eta ez dakide borondatez edo pixka behartuta egin zuen. Bueno, baina behartuta oso begiko izango ez balu ere ez duitak esartuko, Batutan egia konfiantzakin ez, konpromesu hori sentitzen dela, baina pentsatzen dut honezkero Ruper batek edo Garik ere urteetako eskarmentu bat dutela, eta badakitela ezezkoa esan behar da, nire ezezkoa esaten. Bai, azkenean ez dakite, nire bizitzako diskoa egin nahi nuen, hori neukan buruan, hemendik aurreia ez dakize egingo dudan, eta hortan Ruper egon behar zen, ez? Eta baita Gari ere, eta nolai bildu nahi nituen nire iraganean behintzat erreferente izan diren bi ikono nagusiak, eta hortarako bidea sortu zen, eta bai. Eta animatu ziren. Hori da.
badira beraiek ere, naiz eta zentzu hortan musika tradizionaltxeagoa edo egin, zabalik daudenak ez alako joeretara, eta, bueno, zuk aipatu bezala, ekidin ezinezkoa den etorkizun hori, etorri badatorren ez, ni ere gurdira igo edo akabo, ez, eta, mentxe, bere aletxoa ere jarri zutela, ez. Bai, hori da, adibidez, anekdota bezala Garirekin topo induen Jung Bifen kontzertuan Bilbon. Eta, ez da, kriston ilusioa, eta ez da, asko esan zidan, ez, bere Gariren figuraren inguruan, ez. Askotan, nagusia ja bere haien ibilbidea egin dutenean ja uzten diote gauza berria deskubritzeari, baina topatu duen eta horrek asko esan nahi du. Hau nire kuadrillakoa da. Zesan dugu ez, kuadrillatxo hori ere pixkanaka eraikitzen ari dela, ez, Euskal Herrian. Batzuk bazaudete bidea urratzen ari zaretenak. Zaletuak ere bai, ez, egon badaude, eta hori ere igerriko duzu, ez. Ze logelako bakardade horretatik irteten zaretenean, feedback hori ere igertzen duzu. Bai, ni orain hasi naiz justo etxetik irteten, eta oraindik ez dakit oso argi gauzak nola dauden esaten, baina nik uste badagoela, bai, kanpoko nik erreferente bezala izan dituan taldeak hemen entzuten dira, eta orain atea ireki zaie, ez, badaude Merina Gris, badago J. Martina, badaude arlo urbanoagoan, behar bada Chill Mafia eta inguru guzti hori, eta nik uste baietz, sartzen ari dela. Lehen esan dugu musika aldatzen ari dela, teknologiaren eraginez, besteak beste, baina musika kontsumitzeko modua ere aldatzen ari da. Lehen esan dugu soportea bera bat, eta bestela musika gero eta gehiago entzunez ezik ikusi ere egin behar izaten dela. Esan gabe doa, irudiari ere garrantzia handia ematen diozula, ez, azalean eta hor ikusten delako borondateari erazpen bat, ez, pilota edo pilotalekuak bezalako elementu tradizionalak eta ere uztartuta beste puntu honekin, horre lana majo egin duzue eta horre laguntza izan duzu, dana bakarka ez duzu. Bai, hori da, bai. Horren Kauldi Iriondo eta Ane Baskarenekin egin ditugu pare bat bideo, eta bai, pixkate irudiarekin nolabait egin nahi izan dudana da osatu, lehen aipatzen genuen euskal identitatearen zantzu horiek pixkat irudiarekin osatu, ez. Gaur egune kantuak ikusi egiten dira, eta gainera uste dut asko osatu duela irudiak zabaldu nahi duen mezua edo argitu ere egin duela. Bai, pelikuletan aitortuko dizut niri adibidez ez zaidala asko gustatzen, azpimarratzen dizutenean esan ez. Begira, hau da gure trama, eta ez bazara jabetu, ez argi gera dadila hauxe kontatu nahi dugula. Baina, uste dut batzutan lortzen dela holako modu finean egiten denean, ez? Hola, izan beharren patata, bestea, uste dut hortan ere lortzen dula, ez? Bai, azkenean nik uste artean orokorrean ambiguotasun puntu bat usteak ere badukala bere garrantzia, ez? Entzuleak bere interpretazioak egiteko. Nik gauzen nahiko argi esan nahi nituen, baina beti ere atetxo hori bintzat zabalduta. Kontundente izan gabe ere, ez? Lehen Jon Anderrek aipatu duen bezala, esan eta punto esaten duten horiek baino, nik uste dut hau dela, eta bat egiten baduzue ondo. Lehen esan dugu, martxotik aurrera, hasiko dela zure pijamak kendu, eta logelatik atera, holtzara ateratzeko unea, buruan aldaukazu kontzertu horieketan nolakoak izango diren? Segurazki bakarka joango naiz, alden kasutan irudiarekin ere atzean, eta hainbat instrumentu, hainbat gaur egun milaka gauza daude, ordenagailua kontrolatzeko eta musika egiteko, eta holako espaziuntzi bat, txiki bat inguruan, eta horrekin joango naiz. Beraz, aitzakia daukazu ze bertsolariak poto egiten duenean, norbere errua izaten da, teknologiakin bazoaz eta potorik baldin badau beti esan dezakezu makinak direla, ez? Ordenagailoen kontua. Gainaiek ez dute protestarik egiten. Gainerako taldekidek behar bada esango lukete, txo, edo hau, edo bestea. Gau, makinek ez, alakorik izaten ez duten ez. Gogotxik usten zaizu behintzat, lehen aipatu duzu, zure bizitzako diska dela. Horrek esan nahi du, diskarekin batera bizitza bugatuko denik ezin esango dugu, baina gero bizitzaren baten ostean beste bizitza batera izan daiteke ezta, zelen aipatu dugu, zuk ere bizitza bat eta beste enkadenatu dituzula, baina oraindik ere benitzeri bide luzea geratuko zaio. Bai, hala espero dut bintzat. Pixkate hemendik aurrerako filosofia da, uneko gogoei eta beharrei erantzutea, inolako helbururik gabe, euskeraz kantatzen dugunoko dugu helbururik ez jartzea,
Orduan, realista izan nahi bat behintzat, ez? Urtez urte eta, unean-unekoa. Dena den ikusten duzu, kazetariok beti diska batekin etortzen zaretenan bi galdera egiten ditugula, bat etiketarena, hori kasuntan justifikatuta zegoan, etiketeta zitzegin behar genulako, eta besta izaten da izenaren zergaitiarena. Eta ikusten duzu, nik saiestu dudala galdera, erantzunaren susmoa ere banuelako, kaso, baino. Ez dauka, kasuntan ez dauka, montaukekin bat zegoen historia luze bat, baina hemen ez dauka. Eta holakotan batek ez du prestatzen promoziorako eta esan ez, ostras, prestatu behar dut historia polit bat izenaren atzean, esplikazioak emateko, ze bestela gero ez didate sinistuko. Urrengo elkartetarako prestatuko. Sonoridadea eta polita duela eta horregatik eratzen horrekin. Bueno, eskertu beharren gaude bainat, batez ere, berriz ere, belarriak zabaltzen laguntzeagatik, eta esan bezala, beste iturri berrietatik edatea beti izango delako sanoa, besterik ez bada alderatzeko ere, eta iturri berrietatik zein gogoko dugun ikusteko. Eta batez ere, morale jaurrekin. Gure privilegioak alde batera utzi behar ditugula, bestela, akabo gureak. Hori da, eskerrik asko bainat, estimatuta. Olaia Intziarteren eta Olatz Salvadorren elkarlanak sekulako igoera izan du aste honetan. 11 postu gora egin ondoren, bosgarrenean, B klasekoa. Laugarrenean, Isa Sakara. Rapeatzaile bermeoarraren ez gara betiko kantua top 5ean dugu jada. Maisek beste koskatxo bat egin du bera, baina oraindik podiumean dugu. 3. Corazón de Tango. Bi astez lehenengo postuan egon eta gero, Sam Smithek eta Kim Petrasek lidergoa galdu dute aste honetan. 2. Unholy. Eta gailurrean ditugunak David Guetta eta Bebe Rexha dira. Lehenengo postuan, I'm Good. Top Gaztea. Larun batero 11etan, Oian Bega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Hortxe erantzuna eta galdera zaietarako erantzuna bilatzen hasita, noski, norbera listo ere izaten ez denez, batutan gakoa izaten da erantzun horiek non bilatu ere jakin behar dela. Eta horretarako guk esan dugu, galdera zailik egin nahi badiogu gure buruari erantzuna zeinek izango dugu, eta hortxe zerrendan hasi gara, gure iazko kolaboratzaileen zerrendan eta esan dugu, Mirari Martearen berreskuratu beharra daukagu, ze berak behintzat. Galderaren erantzunik ez baldin badaki ere, itxura egingo du eta ederki konponduko du. Mirari, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze askotan, eta hortan nirekin bat egongo zara. Irrifar bat jarri, eta edozen gauza asmatzen duzula ere beti sinisgarri geratzen da. Bai, itxura egin, zerbait badakizula. Gero agian ez duzu ezer esango, eta dena lastoa izango da, baina, Tortuko dizut nik sekretutxo bat? Bakizu nik iragan ilun bat ere baukate guraldi kontuetan eta ibilita. Bai? Eta... ez nuke esango, ez? Batzuk jaztuta daude, zorionez. Beste batzuk oraindik esaten didate egunero eguraldian ikusten dautela. Ez dakit haiek errepikapenak lehen Mr. Binenak aipatu bezala, eguraldiare errepikatzen hasiote garen, baina itsasoaren garaira iritsita, komeriak izaten ditun, akordatzeko, zenbateko itsaskirria, itsaski edo engotezan. Flekilloa izerditan. Bai, flekilloa ez. Bueno, orduan pixka gehiago banuen. Baina erditan edo asmatuta igual juntzan, bai. Olakoak behar dira, eta hortara gatoz baita, ez? Bai, eta gainera, lehen esan dugu bezala, komplejurik gabe. Entzun diogu, bainatik privilegioak alde batero utzi behar dira. Nik esango baita ere, bertsolari txapelketari buruz aritu nahi zenean, askotan itxura ere egin dudala, ze ematen zuen
banekila zerbait, baina agian hainbeste. Jakin goztuzu, ba. Eta txarrena da, zenekizkinak etzen dituela kontatu. Gauza batzuk ezin dira. Hombre. Kontatu hola, telebistan eta... Hori, orain hitz egingo dugu urte berria noiz hasten den, eta noiz bukatzen den. Baina ez dakit, txapelketa arteko epe hortan, txapelketa bat noiz bukatzen den, eta urruna noiz hasten den. Alegia, gu oraindik ere iazko txapelketaren barruan gaude, edo dagoeneko ja txapelketa berriaren aroan edo garaian gaude. Oraindikan... Resakarekin. Bai, bestondoarekin eta txapelketak baduolako, ez, itxasaldia, aparra, olatua, eta orain Gabonen buelta hauetan izan da finalisten saioak, herri pila batetan finalisten saioak. Ez da lortu 8 finalistek batera bestea, baten bat gaixotu delako beti. Seguru? Bai. Gaixotu delako bakarrik. Gaixotu delako, eta... Ez dago estelako motiborik, ez? Ez dago, orduan, gaur... Hau da, taldeak desagertzen direnean esaten duguna bezala. Zenotea benetako motiboa? Orduan, gaur lantokian eta ipatu dugu, agian suertea izan genula, abenduaren 18an, 8ak elkartza lortu genulako. Bai. Baina, bueno, hori ere... Hori ere marka izango litzake pentsa, Halako hilabete pila pasa ze 8 iritsi, eta gazkenek orduan gaixotasunagatik edo dana dalakoatik zortzikote aldatzea. Olakoak bestelakotan ere, eta... Aipatu duzu lantokian, zuk zer horrek ere lan berria estrenatu urte berriarekin, hau erderaz bada esara bat, año nuevo, vida nueva. Bai, baina aldatzea alda hainbeste, ez dakit, Ez duz uste? Lehen esan dut, galdera zaiak egite guztu garrizatxegula, orduan... Azteko, noiz hasten da urtea, ez? Noiz estrenatzen da urtarrilaren batean, baina, bueno, hor zalantza asko izaten dira, eta estrenatzeak beti egiten du ilusia, urko. Hori, berdin du, urtea estrenatzeak, kulero berriak estrenatzeak beti sortzen duelako. Zakit ba, ni zaharren xarmaren aldekoare ba naiz, Bai? Bai, batzutan itxute egiten gara berriarekin, baina gero beti horregon danak. Bueno, baina zaharrak ere beti gorde, badezpada. Baina, bueno, zaharrak ere botatzen jakin behar da. Orduan, bueno, urte berriarekin gabiltza. Egun hauetan, gaur da urtarrilak 10, ez da hitz egunetan bizi naizen. 10 egun, jendeak oraindik galdetzen du, noiz arte esaten da urte berrion? Noiz arte? Ba, bueno, nahi den arte, ez? Nik uste dut aste honetan, oraindik ere tregua hori daukagula, ez? Gehienak oporrak izan ditugunok, aste honetan bueltatu garelako eta oraindik ere garaiz gaudelako, baino. Bai, hori ere nabaritzen zen, lehengo astean inork ez zizun emailik bidaltzen, telefonorik alperrik hartuko. Niri mirari martiarenak bat bidela izira. Bai, bidala izan, esateko, joango naiz, igual? Naita esan zen, oporretan da horrekin. Baina, bueno, bai, horri izaten da, urtarrilaren 2an batzuk lana egiten dute, beste, bueno, urtarrilaren batean batzuk ere bai, askok ere bai. Eta beste batzuk, atzo hasiko ziren, astelenarekin batera, funtzionario jendea, irakasle jendea, olakoak. Bueno, denetik... Lanik egiten ez duen jendeak esan nahi duzu. Bueno, bai, adibidez. Funtzionarioen gatik hori idiote genz. Bueno, asko esaten da. Baina denetik dago, ez da, olakoak. Baina, bueno, noiz hasten da, noiz bukatzen dira gabonak. Noiz bukatzen dira, nasimentuak entzen denean, pinuak entzen denean, argiak... Kendu aldituzu. Jarri ez nituen egin. Ez aldituzu jarri. Hoi da kontua, jarri ere ez nituela egin, eta... Nere etxean behintzat, baina, bueno, Donostiko udalak adibidez, ostiral gauean kendu zituen. Erregeak roskoia jan, eta langileak izan ziren, venga, gauez kendu, eta oso pozik zoden, biztilagunak. Bat omarketxu ere ikusi nuen hori da, goizeko ordu txikietan aritu zirelako gainera. Horregatik, ez, astelen arte ezin itxoin batzuk, bukatzeko gogoz zeudelako. Orduan, bueno, horri izaten dira... Alegi, ez duri urte ez zaizula kanpaikadekin batera bukatu. Ze hortxe ikusi ditugu irudiak eta ez dira aipatu zele antezeden gure lankideak. Oso pozik ikusten dira, baina ez duen zuzenean ikusi. Zuzenean ez? Ez, 11etako Loneon. 11etarako lo? Bai, gure txan goiza faltzen dugu, ni hemen zertarako, zen ez esidade. Orduan lo harrapatu altzaitu urte berriak? Bai. Eta zarrak ere bai, baina bueno, ez da beharrezkoa da ikustea, bakizu normal bukatuko dela, ez da beste mundua bukatu. Bez, arrazio daukazu. Zesko jota gainera osaba mozkortuta edo izeba hortxe anix botillakin klas edo... Gure etxean goiz afaltzen dugu, eta hurrengo egunean jaiki egin behar da, eta goiz baitare, orduan, nizan honi, 11etan, lotara nijoa, eta bueno, eta bain ikusten ari naizela jo, ze ilusio egingo lidakeen, eta kanpainoan jarriko dut martxan, ze kamara eri behiratu behar diot. Oida nerea, hemen, zein da jefea, urko da, baina urkon jefea zein da, nire proposamena da, 2023ko kanpaikadak, urkotanik aurkeztea. Bai. Oso kotizatua da hori,
Bueno, baina ezakit, trajeak aprobetxatuko ditugu, nik Aitziberrena trajeak eta ez. Julenenarekin Niri Julenak- arreglo pare bat, urkoz, ze... Niri Julenak ez dit balio. Arreglo pare bat, atzetik anola guraizea pasa, eta pixkat soka batzukin eta lotu, baina, bueno, izan litek, nire ilusioa izango litzateke hori. Bai, kanpaikadak ematea. Eta hirugarren bat behar Baina badugu. lotara ezin zara, Juan, orduan, urte hortan, guk ematen baditu. Bueno, baina aguantatu, siesta ingo, Ah, bai. Siesta egin, eta gero ja amabitako aguantatuko nuke, baina, bueno. Bueno, Nik ja aldekoari eskatuko diogu. Aitziberri soineko eskatu diot. Bai. Orduan ja, Eta bai, esan dizu. bai. Behar linean, hau eta hau, santzian, bai. Eta santzian, ilusio ingo liak gaina urkotazuk aurkeztea. Bai da. Bera ere etorri daiteke, ze bera gaina uste dut errepikatu zuena, Bai, beste urteetan bai. ere bera Eta bestela, bueno, nik badute hirugarren bat, Idoia Torre garai, Bai. ura ere prest dago, nerearen trajeakin. Siamezen gixara, ez? Bai. Apuratuta zu nora baitera, ura gabe baldin Hori da. batzuaz, Ta ez zara arekin- lasai sentitzen, ez? Eta arekin ez dut lori gartzen, beraz, bueno, hori nire proposamena. Aztertuko dugu, hitz egingo dugu, Bai, gero hemen- Iparragirrerekin eta aldekoarekin. Hemen, badago hemen, etxe honetan esaldi famatu bat, igual TV asko ezagutzen ez duten entzako, eta asko gustatzen zait, goitik esan dute. Goitik esan dute, goikoei esateiet gaur, hemen, urtarrilan. Garaiz daudela. Bai. Eta traje berria egin behar batin badugu ere, denbora badaukatela traje berria egiteko. Traje xarrakin, bai, baina, bueno, bazuk esan dezu xarrakin moldatzen zela, traje xarrakin, Bai. egingo dugu, ezta? Gero, balantzeak egiten ditugu. Egin alduzu. Bai, nik Ta, ja zemuz esan duen, pagunda? 2022an itzoken ja kolaboratu dut. Ja, hor goia jo duzu. Goia jo nun, eta esan nun, 2023an baitare, baina goian hasiet. Bai, ja, hortik aurrera maldan bera, besterik Urtea, ez? geratzen. Eta, bueno, maldak, urtarrileko malda, urtarrileko aldapa, hori ez da existitzen. Ez alda existitzen. Malda gora, etengabean batek bizi izango gara. du, igertzen dula, ba, karteran. Kartera, ez. Nik Spotify ordaintzeko ez dakat, pentsatu. Dena da malda gora. Baina alaren inteligenta daukazu Spotify hau aitortu behar dugu. Gaur, onako bidean zein jarriko Spotify eta benitze. Proposatu jarri, ditula. bai. Hor pentsa tramankulu ditxosuzko horri, nola dan madarikatua, edo zeinek kargatzen ote duen, zehari bazekin zu benitzerekin batea egon bertzen honik. Bai, nik ez nekien. Gainera, izketan hasi gara, eta ez diot galdetu ezer proiektuari buruz, bai, musikari buruz, eta diskoa, eta esan dit, eta gero, esan duenean, ara, kasualidadea, bitu, Orduan, Spotify ez duzu ordaintzen. Ez. Orduan, klaro. Aurreztu inberdet. Bai. Hemen geixio pagatzen bai azute. Hoi, izan behar dizu. Goitika, goikoi mezua, geixio pagatu Spotify pagatzeko. Asko txoskatzen ari gara goikoei, eta haiek Bueno. ere uste dut, bakizu. Baina urtea hasteko eskatu egin behar da. Bai, Eta gauzak etortzeko eskatu egin behar da baitare, eta nik behintzat eskatu egiten dut. Ez ematea ere libre da. Hori, Eta orduan etorriko balantzea. gara. 2022koa, ja, Bai, goian, goian. it's okay. Gero, pertsona baten bizitza da, enpresa bat. Osea, bakoitzak aukeratzen du, SL, SA, kooperatiba, Bai, edo bakarkarin egin. bai, eta orduan hor autonomo izan nahi duen. Baina Lega beti zurratuta egon nahi beti duen. balantzeak egiten dira, eta gero ja perspektibak jartzen dugu, ez? Eta, bueno, urte berrian, eta zein goet urte berrian, eta ingoet parranda gutxio. Bueno, ezakit, parrandan ongi pasatzen baizu, zergatik egin berrezu gutxio. Hori da. Ez? Kalte egiten dizuten gauzak gutxio egitea, bai igual, bai. Baina gero... Bueno, parrandak batzutan kalte egiten du. Bueno, baina ongi pasatzen baizu, ez? Zertako ja hasiko zea zure buruai mugak jartzen. Bai. Gaina, bueno, gutxio, baina hasieran, ze igual urte bukaren ezin duzu Hori da, parrandak egin. nekatua hori txiko Orduan- zera, urte bete zarrago izango zara. Bai, ez du denbora ematen, eta bueno, batzuk roskati pasatzeia, gutxi Hori esan, da, eta bai. ja parrandan hasten dira. Beste batzuk, bitu, erretzei utziko jotela. Claro, Hori da klasiko. Bai. Eskerrak batzuk hortan lanik ez daukagun. erretzei noiz uzten diozu. Claro, urte berria gaueko 12 hasten da. Zu poteban bali mazaude ezagize, jarraitu ingo duzu. Ja. Eta gero, ez, Ja. baina eski gau gaina azkena, Bai. ezagize. Ez, 12 urte berria 12 hasten Hori da. da. Bai, hortan arrazoi daukazu. Orduan- Urte berriko egunarekin batera hasi behar duzu, edo, Bai. bueno, urrungo astelenean, ez, ja itzultzen Bai. garenean normaltasunera. Eta gero baitare izaten da, bueno, argaldu ingo naiz. Bai. Zertako argaldu behar dezu. Zertako, ez? Lortuko Beste- bagenu, ez? Nei, lehen esan dugu, iragarkiak eta ja, bidaltzen dizkatenak eta dena dira entrenatzaile pertsonalak eta hola, argaltzeko, hobeto jateko, bueno, hobeto jan, pues, Guk badugu lankide bat beti Viagraren iragarkiak iristen zaizkiona. bueno, ze pentsatu ere eman beharko lioke, ez badu Bai. oraindik ulertu, izan liteke, ez? Beste aukeretako bat, baina, bueno, urte berriakin gauza berriak, urte berri asmo berri, nik garai batean, iaz arte, mendira joaten nintzen.
Eta urte berri egunean, aurten ez. Aurten ja Aspertuta zaude, goizeko 7 ez nekatutan egon. Nekatutak. Bai. Pulbia ingo diogu Antxoni. Bai, sobrare itxe dio bere burua. Kompetentzia da. Oantxo jabetu naiz barka. Nere tartean Antxon Tellerian promozio egitea. Bueno, baina ura bukatzea dijoa, iragarri du martxoan bukatzen duela. Bai, baina, bueno, ez da zilegi. Ez gaina ez duzu behar, Pulirik zuek ere primeran zabiltzate, eta seguru 2023an ere atope. Izango dugu horren berri eta horrere ekarriko dugu kontuak, baina, bueno, bai, mendira, eta aurten goizeko 7 esnatu nintzen, eta egoaizea, kriston egoaizea somatu nut, zen ez esidade. Batez ere ameketan oheratuta, Bai. 7 esnatuta 8 orduko loa bada, Martiarena, ez dago gaizki. Baina, bueno, ez aize honekin, ez, eta nintzen, oian, geratu eta han jarraitu, eta, hola, lasai hasi urte. Ze gertatzen zitzaidan, aurreko urtetan ze gertatu zait, ni aiakorrira igotzen nintzen, goiz, eta beti, azken urtetan, atxon berdinakin gertatzen zitzaiten. Atxon berdina topatzen hau. Atxon berdina. Ni dakat nire martxa, mendian, Dordokana. Bueno. Eta orduan, urtero, atxon bat, geratzen nintzen, pasatzen nindunta, ze, kostatzen ari zaizue, Eta ni, bai, egun hon, urte berrion, eta... Beste zerbait esango zenioke baino. Bai, eta, gero, bera iristen zen, aldako batean ni iristen nintzen, eta bera antzai, nire zai, eta iritsi zara, Bezakit zergatik ez nuen goiti bera bota. Baina, jende hona zarelako. Aurten horregatik ere naiz joan. Bazpare, atxon gaixo ez dela arriskoan, egon litzaketa. 3 urte jarraian edola, berdina gertatutzi daiten, eta aurten zen naiz joango mendira. Zuke erronka bat zenuen, ez joatearena eta bete zenuen. Ze erronkak batzutan ematen du behar dutela zerbait egitearena, baina zanetik hori ez egitearena ere. Edo orain arte zuk esan bezala, zuk trastekin eta gauzekin berriak nahiago dituzula esan duzun bezala, oiturak ere zaharrak baldin badira batzutan eta ez baldin badira onerako izan, haiek ere baztertu ditzakegu ez, eta beste batzuk hartu. Baztertu ditzakegu. Nire erronketako bat da, agenda erabiltzea. Agenda erabiltzea. Guk hortan nahiko alan, ze aurten ez daukagu agendarik ere. Orain arte enpresak urtero agenda ematen. Eskatu egin behar nizun zen, inork ez du kalendariorik ematen, ez du agendarik ematen. Ja, loteriarik ere jokatzen ez dugula urte pare bat badia, eta aurten agendarik ere ez. Bueno, beste nonbait bilatu beharko, baina bai, agenda erabiltzea konturatu naiz, erabiltzeko itxura banuen, baina emanaldiak bakarrek apuntatzeko. Baina konturatu naiz lan berrian bilerak ere jende izango ditugula, eta ja solapatuko zaizkidala gauza asko. Eta denak agenda bakarrean sartzea komeni. Bai, eta gero gainera digitalarekin mobilean ez naiz moldatzen. Hortan analogikoa naiz nipizkiat, oaindikan paperan, zera hori gustatzen zait, orduan. Orduan hortxe daukazu erantzuna. Urtean noiz estrenatzen dugu, agenda estrenatzen dugunean, edo Arantzazuko egutegi estrenatzen dugunean. Bai, behitu, Arantzazu esan duzun, eraizpetako batek Arantzazu izena dut, aprobetxatuko tarte hau, Arantzazu kalendario bat ekarriazu, ja, lehengo urtean eskatu nion, eta ez zidan ekarri. Orduan, egunero eskatzeot, eta oraindik ez zite ekarri. Orduan, nahi nuke urtarrila baino lehen kalendario berriaz sukaldean edukitzak gustatzen zaidalako, ezta? Arantzazukoa, edo laboralekoa, edo sehaskakoa, edo... Behi Pirineikoen elkarteko kalendarioa ekartzeit, oso politia, beti txekor bat eta behi bat eta hola izateitxu, eta oso rustikoa, oso baserritarra. Mentira nola etzaran joaten abenduaren urtarrilaren batean, etxean ikusten dituzu behiak. Hombre, etxean nire bai, ni baserritarra naiz urko. Bai. Naiz baserritarra pixkat nivel basiko. Alegia, nire gurasoekin konparatutan nik kaliko behar naiz. Orduan, bueno, baina bintzat gustatzen kalendarioa izatea olakoa. Zeleno pentsio almazenetan eta ematen zituzten, baina ja ez dute. Bueno, kalendario horretan bintzat apuntatu, ostean behin gurera etorri guzarela. Bai, etorri gara. Gaur bezala irrifartxuta humorez aritzea. Eta tarteka bertsolari ez aritzeko ere, bai. Lehen esan dugun bezala, kontatu etzen dituen aie kontatzeko. Ez dut uste. Egunen baten egin dezakegu inizialekin. Hau bak ez dute listan askotan egiten da. Izenik ez dute emango, baina ematen dituzu inizialak, ez? Ja, baina oso nabarmena izango litzateke eta... Bueno, aztertuko dugu. Gure gureri iztigu erronka jarri aurten azkartagoak izango garela? Hemen dena diruakin konpontzen da. Orduan, bertxozale elkartan baino, kello batzepet, nik kontatuko ditut, baino, oainkoz, nik badakit. Han ez da nola ordainduko duten, baina hemen merkantzean gabiltzala hori ere bai. Bueno, mirari, badaude gauza batzuk diruarekin ordaintzen ez direnak, eta zure kompainia badaude. Baina soldata emozionala, esate zaio. Soldata emozionala, esate altzaio. Baina horrek ez du hipotekarik ordaintzen, ez? Bai, horregatik ez dakat hipotekarik ez zait iristen, ez Spotify ordaintzeko ez bali madakat,
Bueno, baina baserria daukazu, eta horrek ere asko balio du Ez da hipoteka nirea, bezain beste. Bueno, ez da baina nirea. bizitzara behintzat. Bai. Bueno, gaur humorez bukatzeko, bakizu, gure lankideek izan didate irudi polit batzuk baditugula, Londresetik datuzenak. Ze, nola, modak denerako berromen duen, eta urteak, bakizu, 375 izango ditu aurretik, eta egun batzuk badaude, nazioarteko ez dakiz egun, bada egun bat, omen dana, galtzarik gabe, kalean ibiltzekoa. Nueva Yorketik omen dator, Londresen ere alaxe kopiatu omen dute, eta bertako irudiekin gaurkoak abera. Ba, hurrengoan ala etorreko beha, galtzei gabe. Maian gauden Hoi da. bitartean nolatzegun ikusiko. Eskerrik asko mirari, Zuei. eta ikuslei dakizue bihar itzuliko garela, ordura arte txintxibili, eta honeztan.